Kaixo, ni Jordan naiz eta gaur tonifikazio saio bat antolatuko dut, bale? Bakoitza bere etxean egiteko. Ordun, kirol guztietan egiten den moduan, hasieran beroketa egin behar dugu. Ordun, horretarako luzaketak egingo ditugu, hasten adibidez burutik behera, bale? Ordun, adibidez hasten gea lepoarekin eta egiten dugu alde batera eta bestera. Mantentzen dugu horrela alde batera eta bestera. Luzaketa bakoitza 15-20 segundu bitartean iraun behar du, bale? 15 eta 20 segundu. Ordun, lepoa bukatzen dugunean, artikulazioak mugituko ditugu, bale? Artikulazioen mugikortasuna aurrera besoak mugitzen, beste 15 eta 20 segundu horrela mantentzen gea, gero berdina atzeraka 15-20 segundu ere. Horrela zenbatzen juten gea, bale? Eta gero ja ireki eta itxi besoa. Ireki eta itxi. Ireki eta itxi. Gero pasatzen gea aldakaren mugikortasuna berotzera, bale? Horrela mugitzen gea 15 segundu errotazioa alde batera egiten, errotazioa eta gero beste 15 segundu berdina beste aldera egiten errotazioa. Horrela egoten gea, gero ja hankak luzatzera pasatzen gea. Pareta batekin lagundu zaitezkete, ordun, heltzen dugu hanka bat atzera eta beste 15-20 segundu horrela irauten dugu horrela. Vale, gero txandaka, gero ja beste hankarekin atzera. Hurrengo luzaketa jartzen gea, adibidez, mahai bat badugu, jartzen dugu hanka bat mailan eta pixkat enborra, bale, bizkarrezurra aurrera mugitzen dugu, makurtzen gea eta luzatzen dugu hor beste 15-20 segundu. Gero kambio, beste hankarekin berdina. Eta bukatzeko orkatillak ere mugitzen ditugu pixkat, horrela, mugimendu pixkat emateko kanpora eta barrura, eta ja tonifikazio saioa hasiko dugu, ja zati nagusia. Lehenengo ariketa, bale? Azaltzeko ariketa bakoitza egingo dugu. Minutu bat, bale? Minutu bat ariketa bakoitza eta gero atsedena 30 segundu edo 15 segundu izan daitezke. Ordu, nik egiten dut ariketa bat minutu bat eta gero 30 segundu deskantsu atsedena, bale? Lehenengo ariketa izango dira burpiak. Burpiak da egitea flexio bat, bale? Flexio bat eta salto bat gora. Flexio bat eta salto bat gora, horrela azkarrago egiten, bale? Orduan hori izango da lehenengo ariketa. Bigarren ariketa ja materialarekin da. Orduan, erabiliko dugun materiala saio honetarako izango dira alde batetik mankuernak, bale? Nahi ez zuten pixutakoak izan daitezke, hau dira 1,5, nahi ez zutena, eta hau baloi bat, bale? Baloi normal bat. Futbol, voleibolekoa nahi ez zutena. Eta bukatzeko esterila bat lurrean egiteko. Orduan, hurrengo ariketa da mankuernekin, bale? Izango da sentadilla bat, baino hanka baten flexioarekin. Jartzen ditut mankuernak hemen luzatuta, eta behera. Gora berriz, eta beste hankarekin. Hanka bat, eta bestea, minutu bat, bale? Minutu bat horrela, ordulari batekin, bale? Nahi bat zute jarri ordulari bat, eta zuek zenbatu. Horrela, bat, eta bi, bale? Orduan, horrela begira berdin. Luze, horrela eta irauten dugu. Bale? Gero, hurrengo ariketa, mankuernekin ere da elebazio lateralak, horrela, jartzen gara. Gorputza, bizkarra zuzen, luze, eta kanpora, bale? Horrela, kanpora, luze, eta bera, suabe, luzatu, kanpora, eta bera. Bale, mankuernekin bukatu dugu. Orduan, orain pasatzen gara baloiarekin. Hurrengo ariketa da baloiarekin. Ja esan dizuet, futbol boliko baloi bat, nahi zutena, berdin du. Eta egingo dugu sentadilla bat, bale? Besoetan edukiz, eskutan edukiz pilota. Sentadilla, jarri bularrean, eta bota. Jarri berriz, sentadilla, bota eta hartu, horrela denbora guztian. Minutu bat horrela, bat, botatzen dut, eta bera. Ikusteko, bizkarra zuzen saiatuko naiz edukitzen, sentadilla egiteko. Bera, eta gora. Bera, eta gora, bizkarra zuzen mantenduz. Ja, pasatzen gea lurreko atalera, orain jasterillaren gainean jartzen naiz. Orduan, baloiarekin berriro jartzen naiz. Horrela, eta egingo dut. Baloia abdominalaren gainean eskubitik ezkerrera. Bat, bi. Bat eta bi, bale? Bi modu daude egiteko. Kostatzen bazaigu da hankak eta oinak lurrean apoiatzea. Bat, bi. Bat eta bi, baino abdominal gehiago egiteko hankak gora jartzen ditut eta horrela ja
gehiago kostatzen dut, abdominala gehiago lantzen dugu, bale? Hori da, ariketa hau minutu bat egin behar dugu beti bezala, eta hurrengo ariketa da baloiarekin ere. Jartzen naiz. Lurrean horrela, baloia eskuetan, eta pasatzen dut. Hanketara, eta berriz luzatzen dut. Hartzen dut eskuekin, luzatzen dut gorputza, eta horrela denbora guztian. Luzatu eta hartu. Pilota beti eskutik hanketara, eta horrela irauten dugu, bale? Oso ondo. Orain, pasatzen geha ja plantxak egitera. Plantxa bat buruz bera egingo dugu, bi modu daude egiteko. Hartzen geha flexio moduan, horrela, eta irauten dugu hor minutu bat. Egin dezakegu, edo horrela, edo kostatzen bat zaigu, horrela, bale? Irauten dut horrela minutu bat. Bale, hori abdominala fuerte mantentzen. Orain hurrengo ariketa da beste plantxa bat, baina alboz, jartzen geha. Edo horrela, bale? Besoa hor lurrean edo bestela eskuan apoiatuz, horrela egin behar duguna da, hanka gora eta bera mugitzea. Minutu bat horrela, bat, bi, bakoitza bere ritmoan, bale? Alduen neurrian, bat, bi, azkarrago, bestela motelago, nahi zuten moduan. Hurrengo ariketa izango da berdina, beste hankarekin, orduan, jartzen naiz. Beste aldera, nahi dudan moduan, edo horrela, eta egiten dut. Gora, bera, minutu bat, zaitzen nahi bizkarra pixkat, ere luze mantentzen, gora, bera. Horrela, minutu bat, eta bukatzeko azkeneko ariketa izango da, bale, egingo dugu. Beste plantxa bat, baino oraingoan gora behiratzen, jarriko dugu. Ipurdia horbeian, egin dugu, gora eta bera. Gora eta bera. Hemen ere abdominala ondo fuerte mantendut, bale? Gora eta bera. Gora, mantentzen dut hor segundu batzuk, ariketa eta bera. Gora eta bera. Hori izango da, bukaerako ja amaitzeko ariketa orduan. Eskerrik asko bideoa ikusteagatik eta hurrengo bideoetan ikusiko gea, bale? Agur!